Bigarren greba egunean Gasteiza erakundeen aurrera eraman dute protesta Kristau Eskola eta Aizeako langileek. Manifestazioa lakuan hasi eta legebiltzarraren aurrean amaitu dute. Interpelazio berezia egiten diogu Eusko Jaurlaritzari eta baita ere Eusko Legebiltzarrari, beste Eusko Jaurlaritzak ardura zuzena duelako gatazka honetan. Murrizketa politika honen hasiera berak jarri zuen, gatazka honi ere hasiera berak eman zion eta irteeraren erantzunkizun zuzena duelako. Besteak beste, langileak sakrifikatuko ez dituen eta baita ere sektoreko langileei eta hezkuntzari orokorrean sendotasuna, estabilitatea emango dion irteera bat bila dezan. Kristau Eskolak gaur zabaldutako oharrean iragartzen du 18 milioi euroko zor metatua kitatzeko formula bat proposatuko duela astebete barru. Ezoiko batzarra amaitu eta berehala. Ugazabek diote dagoeneko izan dutela, sindikatuekin lehen hartu emana negoziazio mailan berriro jesarri eta aurre akordioa lortze aldera. Ikastetxeen bideragarritasuna, hezkuntza proiektuak, pedagogia taldeak eta berrikuntza dira Kristau Eskolarentzat adostu beharreko ildo nagusiak.